bost hilabete dira ja, eta jarraitzen dugu berdintzu edo okerrago, egunetik egunera okerrago, jendea hiltzen ari da ez bombakin bakarrik, baizik eta gosez, egarriz, medikamenturik gabe eta baldintza oso larrietan daudelako. Orduan jarraitzen dugu aldarrikatzen eta eskatzen gure gobernu ustelei ez pasatzeko hitzetatik ekintzetara eta hartzeko neurriak Israelekin betearazteko giza eskubideak eta egoera hau gelditzeko zuetena eta laguntza humanitarioa uzteko sartzen, ez? Hau oso larria izaten ari da. Egunetik egunera gerota larriago posible da, pues bai, begira, larriago. Deia egin martxoaren 8ko manifestapenean parte hartzeko eta palestinar emakumeen presentzia hori ere nolapait aldarrikatzeko eta beren erresistentzia hori goraipatzeko.